Ez dakiz zer, laborategietan zituzten hainbat gauza, eta egun osoan eman genuen igandean Zaurremon, eta eurentzako ere esperientzia hori, Euskal Hesia gainditu zuten arkitekturakoekin. Guk behar dugu fabelako ekartzea euren erreziklatu dituzten gauzak, eta horiekin saiatuko gara plastikoarekin pelotatxoak egiten, bestearekin ez dakit zer, eta baita ere erakusten fabelan dauden gune beltzak, eta horiek zelan saiestu edo gune beltz izan ez daitezen, ze proposamen egin daitezen. Eure konsiente dira fabelari buruz edo fabelatuei buruz edo periferiari buruz hitz egiten den bakoitzean modu negatibo batean eta beldurretik hitz egiten dela, azkenean estatutik ere beldurra sustatu, ez gaitezen inor mugitu eta ez dezagun beste gauza batzutan pentsatu. Beraz, ikusi zutenean hau zela errealitatea beste modu batean egitea ondo hartu zuten. Mais do que eu preciso, o céu não é o limite, minha alma não sossega, estou sempre atrás do que o meu olho enxerga. Xabier Amuriza bertsolariak irabazi du Eusko Ikaskuntzaren 2019ko Manuel Lekuona saria. Epaimahaiak Amuriza bertsolaritza modernoaren erreferente argia dela nabarmendu du. Horrez gain, arlo desberdinetan aurrendaria izan dela argitu dute. Saria hau irabazten duen lehenengo bertsolaria izan da Xabier Amuriza. Eusko Ikaskuntzak Manuel Lekuona saria sortu zuen euskal komunitate globalarentzat ekarpen garrantzitsua izan zitekeen lana egin duten pertsonei aitorpena egiteko. Zornotzarraren kasuan, bertso eskolak bultzatu eta metodologian eragin nabarmena izan duela adierazi dute. Bere lana Euskal Herriko baser guztietara hedatuz. Izen handiko sarioa lortzen duen lehen bertsolaria da Xabier Amuriza. Merezimendu osoz egin du. Izan ere, bertsolaritza modernoaren erreferente absolutua da. Bertsolaritzaren artean garai aldaketa markatu duena. Horrez gain, euskal kulturari egindako ekarpena ikaragarria izan dela esan dute, arlo askotan aurrendaria izanez. Amurizak utzi duen aztarna modu agerian nabarmentzen da ez soilik bertsolaritzan. Literaturan, ikaskuntzan eta musikan eduki duen lan ibilbidea ere goraipatu dute. Xabier Amurizak ibilbide luze eta opara du poeta, novelagile, saiakeragile, artikulugile eta itzultzaile gisa. Musikari alderdia eta frankismo garaitik duen konpromiso politikoa ahaztu gabe. Behar bada aurkituko dituzue seguruenik asko posten direnak. Baina behar bada ez duzue aurkituko ni beste postu denik. Etxea eta Ilobiak du izenburua Bernardo Atxagaren azken eleberria izango denak. Frantziara Fraiden eskola batera ikastera joan eta mutututa itzulidan nerabe baten istorioarekin abiatzen da eleberria. Eta esan bezala, egilaren hitzetan hauxe izango da bere azken lana. Alde batea zuk isildu ditzakezu zure naia, zure desiluak. Eta orduan nahi izan dut. Hala nahi izan dut. Adieraztia nire azken novela izango dela. Ibai bakarrera jotzen duten errekak dira Atxagaren azken novela hau osatzen duten piezak. Zein bere bidetik duala dirudi, baina korronteak logika narratibo sendo batek norabide berean daramatza denak. 6 narrazio ditu guztira, autonomoak baina aldi berean unibertso bakarrean josten direnak Atxagak azpimarratu duenez. Hemendik aurrera urteetan pilatu zaizkion ohar eta kuadernoetan arakatu eta beste idazkera batzuk esplotatu nahi ditu. Neurriz txikiagoak akaso, baina ez sendotasunez. Pentsatzen dut, beste lan asko egiten ditu dela eta batzuk ezagutzen dituzte, askozaz ere bazterragoak, askoz ere laburragoak esate baterako. Zuk idaz dezakezu, hori izatezun Marx anaien gidoigileak, ez? Eta errepikatzea gustatzen zait. Miniatura batek, mural batek baino, balio
handigo eduki dezake, poetikoa zein literario. Ezagutzen genuen lehendik ere Atxagaren ahalmen poetiko handia, unibertso osoak eta sakonak eraikitzeko gaitasuna. Narratzailea aparta dela ere bagenekien, doain horietan gozatzeko aukera izango du irakurleak, etxeak eta ilobiak honetan. Betiko Atxaga dugu alde horretatik. Baina ofizioak findutako idazkerarekin dator oraingoan, heldutasunak ondutako begiradarekin. Laurogeta 6 urte beteko lituzke gaur Gabriel Aresti euskal idazleak. Urtero egiten dan lorezkaintza egin dute gaur bere urte horrena ospatzeko. Bertan izan dira Meli bere emaztea eta Andere bere alaba. Gabriel Aresti Segurala idazlea Bilbon jaio zen, egun Pio Baroja plazan dagoen Aldameneko kalean, 1993ko urriaren 14an. 12 urterekin hasi zen euskara ikasten, eta 21ekin argitaratu zituen lehen poemak. 10 urte geroago, 1994an hain zuzen, bere lanik esanguratsuena aurkeztu zuen, Harri eta Herri. Urterik Irunetan euskara salbatzeko aleginean borrokatu zen euskaltzale erraldoi eta aitzindaria. Horrez gain, itzultzailea ere izan zen, James Joyce, Federico García Lorca eta Valle Inclanen liburuak besteak beste euskaratu zituen. 1957an Euskaltzaindiako langile izendatu zuten. Koldo Michelena, Luis Villasante, Txillardegi eta beste euskaltzaleekin batera euskara batua sortzen lagundu zuen. Izan ere, berea da Maldan behera poema. 1960an garaiko euskaltzain batzuen hildoari jarraituz, erdialdeko euskarak eredu hartuz idatzi zuen. Gerora euskara batua izango zenaren moldea erabiliz. Harri eta herri. Munduko gauza guztiak gastatzen dira. Gastatzen da osasuna, maitasuna, deseoa, bizioa, justizia, bizia. Eta errezen gastatzen da munduko gauzarik iraunkorrena, gogorrena, dirua. Harrizko herri hau, jaurtikiko nautean barrenean, zakur bat banintz bezala, ondakin triste hau. Ez dute gainean hilarririk landuko gurutze triste batekin, ez dute markatuko betirako natzan lekua. Baina, hala eta guztiz ere, lur honetan ehortziko naute. Ohore hau ez dautate ukatuko gizonek. Bigarren urtez triki jaialdia ospatuko dute Deustun. Helburua da Deustuko eta Bilboko trikitilari eta pandero joleen arnasgunea izango den plaza bat sortzea. Aurreko urteko arrakasta ikusita eguna errepikatu nahi izan dute. Ibon Urrutia antolatzaileetako batekin izan gara. Trikitiza jaialdia hasi zen duela ideia moduan, duela urte eta piku edo, 2018 bukaeran, eta helburu nagusiena zen Bilboko, Deustualdeko eta Bilboko trikitiza zein pandero joleak biltzea, ez? Genekien pila bat ginela, baina gure artean ez genuen elkar ezagutzen. Eta ideia zen hori aldatzea. Egin genuen iaz lehenengo trikitiza jaialdia, eta helburu berdinarekin jarraitzen dugu, baina egia da, bigarren honetan beste helburu txikitxo batzuk bildu direla, ez horretara. Eta horien artean jarraipena egitea, baina ezagutu genituen aurpegi horiek nolabait mantentzea, eta horiek beste aurpegi berri batzuk bilatzea, eta Bilbotik haratago joatea ere. Arnasgunea, nik esango nuke, adibide modura jarrita, beti trikitilaria goazela binaka, irunaka, eta askotan ekonomikoki ere bideratuta, ez? Behar dugu trikitilari bikote bat, eskontza hau egiteko, trikipotea hau egiteko, eta badakigu pila bat bikote garela, baina agian kontzeptu hori aldatzea gutxienez egun horretarako, eta bikoteak izan beharrean talde erraldoi bat izatea, ez? Eta hori litzatik ideia, ahalik eta gehien izatea.
Iazkoa izan zela guretzako exitazo itzela, lan asko izan zen, eta egunean bertan lehenengoa izanik gorabera batzuk izan genituen, eta eskertzekoa egun horretan hurbildu zen jendea ere prest egon zela laguntzeko, Baskarian platerrak ere hau hemendik egiteko edo beste zeozer apurtxo bat kolokan gelditu bazen, kanpoko jendea ez ezaguna hasiera batean zen jende horrek asko lagundu zuela, eta haiei esker ere gure lehenengo Trikitixa jaialdia increíble izan zela. Egunari dagokionez, gure ideia da badago esaldi bat, ondo doana ez aldatu, edo zergatik aldatu ondo doan zehozer, ez? Eta iazkoarekin oso pozik gelditu ginen, espero baino jende gehiago etorri zen, jendea pozik ibili zen ere, gero haiengandik jasotako feedback horrekin, eta espero duguna da, jende asko etortzea egun horretara, egunean izango duguna, programa antzeko izango da, goizean azoka, 11etan zabalduko da, 11:30 kale jira hasiko dugu Deustutik kaleetan zehar, poteoa egiten eta tradizioa den formatu horrekin. Ordu batetan dantzaldia daukagu, Done Petri plazan, zentralita izango dugun plaza honetan. 3:00etan Baskaria eta Baskalostean betiko kantableak, betiko formatu tradizional horretan, pila eta abesti, jo, abestu, edo zer gauza. Eta ostean 5:30, apurtza eta aurreratu dugu aurten, gonbidatuak ditugu. Asko ezin dut aurreratu, sorpresa edo sekretua delako, baina Euskal Herriko txapeldunak izandako bikote bat egongo da, talde ezagunetako ere beste partaide batzuk, eta jakin nahi baduzuen hortzu diren, animatu eta etorri. Eta bukaeran, 8:00etan erromeria dago. Teorian programa bukatuko da, hori erromeria bukatzerakoan, baina iaz bukatu genuen tabernetan goizeko ordu 2etan edo. Beraz, baina aurten apurtzu bat luzerako egiten dugun. Mantenduko da programa, eta bai aldaketa potente bat, garrantzitu esan dena guretzako batez ere antolakuntzan, izan da motorea apurtzu bat aldatu dugula. Gure bilera motorea iaz ginen 4-5 pertsona, ia zirkulo edo berekoak, eta aurten zabaldu nahi izan dugu. Adin ezberdinekoak gaude, inguru ezberdinekoak, eta horrek eman digu gaitasuna apurtzu bat urrunago heltzera, ez gelditzeko gure adintarte horretan, gure izateko modu horretan, eta nik uste horrekin aurrera pauso potente emango dugula. Larun batean ospatu zen Jokoteknia euskarazko bideo-jokoen 2. jardunaldia. Gamerauntxiak eta Azkue Fundazioak antolatuta goizeko 9:00etan abiatu ziren hitzaldi eta mainguruak Azkuna zentroko Bastida aretoan. Topaketen helburua, industria eta joko zaleen diagnostikoa egin eta bertako joko egile eta zaleen arteko harremana sortzea izan da. Oso gustora, jende benetan interesgarria eduki du hemen hitzaldiak ematen, hurbildu direnak ere bai, eta netariko gaiak egon dira, gai berriak ere bai, aurreko urtearekin konparatuta. Ez gara teknikoki gehiegi sartu, ez delako klase magistral bat hemen ematen duguna, nahiago dugu saretze bat ematea, Euskal Herri mailan bideojoko gintzan dabiltzan jende ezberdinaren artean, izan ikasleak, izan kazetariak, garatzaileak ere bai, noski. Topaleku, topaune bat sortzea bideojoko edo euskara eta euskaraz bideojokoen inguruan hitz egin ahal izateko, gauza konpartidu ahal izateko eta elkarreta ezagutu ahal izateko. Bertaratutakoek bideojokoen arloko ertz ugari jorratu zituzten hitzaldiez gozatu ahal izan zuten. Azkenean ikusten dela bideojoko gintza oso maskulinizatua dagoela, ezta? Jone saiatu da estereotipo horiek erakusten, horrek dauzkan ondorioak zeintzu diren, bere egin dituzte azterketa batzuk nerabeekin, aurrekin. Ez dela, orokorrean ez dela papela, emakumea doana mutilaren bila, etxaietik ateratzera eta bar. Orduan, pizkat, ingurune horretatik nola dagoen guzti hori eta aldi berean nola
emakumeek ez direla oraindik hainbat ikusi edo oso ondo ikusiak, adibidez, eusko esportzetan eta ez direla hain ikusiak, ez? Gutxi direla eta orokorrean ez zaie oso tratu oso egokia ematen. Eskoletako aurrek oraindik bideojokoetan hasi aurretik ere, nola hasten diren barneratzen hainbat gauza, helduek erabat barneratuta ditugunak, ez? Adibidez, segun eta ze bideojoko mota gizonentzako direla, violentzia daukatelako, ikusi da baita ere heziketa beharrezkoa dela hasieratik, hor hutsune handia dagoela, bai eskoletan eta familietan batez ere. Dudabarik euskara presente egon beharko litzateke bizitzako esparru guztietan, eta bideojokoen esparrua ere gaur egungo gizarte modernoaren esparruetariko bat da. Zergaitik ez hor ere euskara presente egotea, ez? Interesgarriena izango litzateke gero eta joko gehiago euskaraz egotea. Hori lortzeko bideak urratu beharko dira, ez? Etorkizun hori eraikitzen hastea, hemen bertatik Euskal Herritik ere bideojoko gintza pentsatzen has gaitezen, eta guk egin dezakegun ekarpen hori zein izan daitekeen, ezta? Ez delako berdina Suediako komunitate bat edo Euskal Herriko komunitate bat, guk ere edukiko dugu munduari eskaintzeko zerbait, ezta? Datuak edo informazioa izateko behar handia dago. Ikerketa ez dago gaur egun datu bereiztu askorik euskara eta bideojokoen mundua lotzen dituenik. Hor badago ikerlarientzat lanerako esparru zabal bat, zoritzarrez datu bereiztuak ez ditugulako. Ez da adituak ekarri beraien jakintza bota eta hor gelditzea gauza da retroalimentazio bat edo elikadura bat ematea eta jendeak zer pentsatuekin joan da dira etxera, reposatzen utzi eta gero ateratzen dira ideia berriak. Utzi mezua seinalearen ondoren, Arriaga Antzokian estreinatuko den Arantza Portabalesen azken eleberriko moldaketa aurkeztu dute. Nik uste denok gaudela ilusioz, urduri ere pixkat, baino gogotsu lau emakume hauen historia ikusleei erakusteko eta gurekin gozatzeko beraiek ere. Tantxaka Antzerki konpainiak antolatuta, Miren Arrieta, Mireia Gabilondo, Oiana Maritorena eta Leire Ruiz aktoreak izango dira holtza gainean. Emakume ezberdinen bidezidorrak arakatzen dituzten istorioak kontatzeko. Lau emakume daude bizitzaren oso momentu ezberdin baten, hain ezberdinetakoa dira, oso zirkustantzia ezberdina dauzkate, baina aman komunean daukatena da daudela momentu bastante gogor bat bizitzen laurak, sufritzen ari dira eta nolabait liberazio moduan hasten dira pertsona bati, bere bizitzako pertsona bati erantzun gaiuan mezuak usten, eta orduan ikusiko dugu nola laurek egingo duten bidai bat, inkonprendituak sentitzetik edo bakarrik sentitzetik nola jongo diren haien buruarekin rekonziliatzen eta bere burua hobeto ulertzen. Dibortzio bati aurre egiten dion abokatua, semeari azken agurra eman nahi dion minbizia duen Andrea, eskonaurreko presioak aske bizitzea galarazten dion gaztearen historioa, eta sekretupean prostituta bezala lan egiten duen emakumearen joan etorriak azaltzen dira antzeslanean. Bakardadea, maitasuna edota komunikazioari buruzko gogo eta azaleratuko dira lau emakume hauen begi, aho eta bihotzetatik. Egin behar duguna da aztu jendia dagola eta saiatu emakume hauek bizi duten momentu horiek guk ere bizitzen, momentu guztietatik pasatzen eta albezain ondoen egiten ikuslek ere sentitu dezaten emakume hauen egonezina eta beraien egoera hori.
Gaurko euskarazko estreinaldiaren ostean, bihar gaztelerazko bertsioa emango da Arriagan. Urriaren 22 eta 23an Gasteizko printzipal antzokian emango da euskaraz eta gazteleraz urrenez urren. Azaroan, 21 eta 22an Donostian antzoki zaharrean izango da euskaraz, eta 23 eta 24an gazteleraz. Serieslan jaialdiko 5. edizioa aurkeztu dute gaur Bilbon. Bertan, internetez hedatzen diren sailak ikusteko aukera egongo da. Urriaren 21-etik 26 bitartean, mundu osotik etorritako 100 ekoizpen ikusteko aukera egongo da. Horrez gain, Euskal Ekoizpenek ere leku berezia izango dute aurten. Zure txanda da Euskal Herrian egindako lehenengo slasherra emango dute. Bizkaiko Foru Aldunditik orain dela 2012tik estrategi konkretu bat martxan jarri genuen, Bizkaia Kreatiba Estrategia. Kasu honetan, Bizkaiko lurraldean geneukan sektore kreatiboak bultzatu nahi genituen. Ikus-entzumenezko sektorea virtualizatzen edo tendentzi bat dauka virtualizazioratz, digitalizazioratz. Guzti horrek eragin batzuk ditu sektorean eta lurraldean eta gu hor egon behar gara. Izan ere, jaialdia bere negozio aukera sortzaile atalengatik bereizten da. Jaialdian 200 ekoizpen bilera baino gehiago daude antolatuta. Websaien munduko punta-puntako konpainiak aurkeztuko dira. Eta Viacom, Hulu edo Fluxerreko kargu exekutiboak Bilbon egongo dira. Jaialdiak doako hasiera gala antolatu du Bilborroken urriaren 22ako. Sari banaketa ordea Guggenheim Museoan egingo da urriaren 26an. Serieslan jaialdiaren 5. edizioak honako berritasunak dakarz. Berrikuntzen artean sari berri bat dau, garaikur handiena izan daitekena, eta da showrunneraren irudia saritzen duena. Eta showrunnera da gutxi gora bera ikusentzuneko proiektu batetan guztia egiten duena. Idazlea edo zuzendaria eta guztien atxetik doana proiektuaren arima. Gabon guztioi eta ongi etorri gurean gaur gakoak saiora. Kataluniara begira ekingo diogu gaurko saioari ere. Protestek ez dute etenik eta askatasunaren aldeko martxak Bartzelonatik geroz eta gertuago daude. Bihar iritsiko dira bertara. Bitartean, bart gauean ere istiluak izan ziren, hainbat hiri eta herritan eta errepresioa ere aurreko egunetakoa bezalakoa izan zen. Atzo hasitako hori egungo grebari jarraipena ematen ari diote. Goizean, piket informatiboak antolatu dituzte eta herritarrentzat ere okupatu klaseak bertan bera uzteko asmotan. Orain goizean hemendik Unibertsitate plazatik aterako da manifestazioa. Gelak ustu eta kaleak bete ditu ikasle grebaren 2. egunak. Milaka pertsonek hartu dute parte, megafonoak eta pankartak eskuetan. Aldarrikapen eta jai giroa nagusi izan da goizean zehar, zuzeneko musikarekin lagunduta. Preso politikoen absoluzioa eskatu dute eta Espainiako prentsaren manipulazioaren aurka egin dute manifestariek. Liskarri gabe aurrera jarraitu du martxak eta Sainaume plazan amaiera eman diote aho betez errepresioaren aurka.
Bestalde, Torra Generalitateko presidenteak egin zuen agerraldia atzo gaueko istiluei erantzuteko. Indarkeriazko ekintzak etetera deitu du horrela. Protestak beti baketsua eta zibikoa behar du. Zenbat eta handiagoa hobeto, baina beti baketsua. Baina arratsaldean milaka pertsona batzen ari dira hemen Grazako pasealekuan CDR-ek dituta oraingoan txandalarekin eta pilotekin etortzera deitu dute kirolaren jai desobedientea bultzatzeko biharko ostiraleko greba orokorraren bezperan. Euskal Herrian, gure eskuk larunbatean Kataluniarekiko elkartasunez deitutako manifestazioarekin bat egin dute, hainbat alderdi, sindikatu eta gizarte zibileko beste hainbat eragileek. Bai oian alaxera, egia esan Euskal Herriko ordezkaritza zabal bat atxikitu da gure eskuren manifestura. Alderdi politikoei dagokienez, EH Bildu, EAJ eta Aldugu. Sindikatuen aldetik, ELA, LAB, Esteila, CSK, Hiru eta Etxaide. Demokrazia Bai plataforma eta erabakizaleak abokatuen elkarteak ere bat egina izan dute manifestuarekin, baita kultura eta kazetaritza arloko hainbat pertsona ezagunek ere. Askatasuna konponbidea politikoaren alde izena duen manifestu bateratu bat aurkeztu dute gure esku dinamikak hainbat alderdi politiko, sindikatu eta eragileekin batera. Bertan, Kataluniako presoen askatasuna eskatu dute, eta gure eskuk larun baterako Donostian erreferenduma ez da delitua lelopean antolatu duen manifestazioari babesa agertu diote. Kataluniako buruzagi independentisten aurkako epaiak ondorio larriak dakartzala salatu dute. Prozesu judiziala ez dela batere justua izan azaldu dute, eta funtsik gabeko akusazioetan oinarrituta dagoela sententzia. Bidegabekeria honen aurrean preso guztien askatasuna aldarrikatu dute, eta epaiaren ondorio larriak zuzenean pairatu dituztenei eta haien senidei elkartasuna adierazi diete. Arlo sozial eta kulturaleko hainbat pertsonek ere bat egin dute manifestuarekin, eta gure eskuk larun baterako Donostian deitu duen manifestazioan parte hartzeko deia luzatu dute. Injustizien aurrean, herritarren mobilizazioan sinesten dutelako. Gaur kursalan agerraldi publiko zabal bat egin dugu, manifestatu bateratu bat sinatu dugu bai eragile politiko, sindikal eta eragile sozial eta Euskal Herriko pertsona erreferente batzuek bateratuta. Alde batetik Auzitegi Gorenaren epaiarekiko desadostasuna salatuz, agertuz. Salatuz ere oinarrizko eskubide eta askatasunekiko ondorio larriak ekartzen dituela, preso politikoen askatasuna eskatuz ere, eta aldi berean guretzako auzi politikoek, konponbide politiko eta demokratikoak eskatzen dituela adiraziz, eta gu erabat konbentzituta gaude gure gizartearen gehiengo sozialak partekatzen dituen balioak direla balio demokratikoak, eta zentzu hortan momentuko egoeraren larritasuna ere adierazi nahi izan dugu, eta oinarrizko eskubide eta askatasun guztien urrapenen aurrean eta injustizia hauen aurrean herritarrok zilegitasunez mobilizatzeko eskubidea dugula eta beharra ere badagoela, ez? Eta zentzu hortan Euskal Herrian beharrezkoa ikusi dugu eta ikusten dugu erantzun zabal bat eta irmo bat artikulatzea, eta horregatikan aldi berean manifestuan ere dei egiten dugu larun bat hontan 19an Donostin gure erreferenduma delitua ez dela lelopean, gure oinarrizko eskubide eta askatasunen alde mobilizatzera dei egiten dugu. Kasu honetan bai EAJ, EH Bildu eta Aldugu bat egiten dute alderdi politikoen aldetikan, eta sindikalgintzan bai atzo izan zen sindikalgintzako deialdia ere, eta bertan izandako guztiak gure manifestu honekin bat egin dute, eta mobilizazio deialdiarekin ere, eta horretaz aparte Euskal Herri mailako pertsona erreferente eta gai anitzetan, bai kulturgintzan, bai kazetaritzan, kiroletan eta diharduten pertsona askok bat egin dute ere manifestu honekin. Gu hilabeteak damazkigu salatzen bere prozesu judiziala bera, Auzitegi Goreneko prozesu judizial bera,
oinarrizko eskubide eta askatasunak urratzen zituela, arbitrariotasunez beteta izan dela, eta epaiak berak konfirmatu egiten du larrialdi demokratiko sakon batean bizi garela, oso larria dana, eta zentzu hortan, beti prest azaldu gea eta prest izango gea eta determinazio hori daukagu, gure oinarrizko eskubide eta askatasunen aldeko borroka egingo degula, eta zentzu hortan ere epaiak berak ere erreferendumaren egikaritza bera kriminalizatzen du, eta gure eskuren oinarrizko ideietako bat edo aldarrikapenetako bat da gure etorkizunaz modu demokratiko eta libre batean erabaki nahi dugula, eta horretarako erreferenduma tresna demokratiko oinarrizkoena da eta beharrezkoena, eta guk Euskal Herrian legeztatuta ikusi nahi dugu, bermatuta izan nahi dugu, tresna hori erabili nahi dugu gure etorkizuna eta gure orainaz ere arduratzen gaituzten gai guztien inguruan erabakitzeko, ez? Eta zentzu hortan beharrezkoa da, momentuko egoerak beharrezkoa da mobilizatzea, ez, eta herritar guztiak aktibatzea, baina beharrezkoa da ere gure borondatea azaltzeaz gain eta aldarrikatzeaz gain gure erabakitzeko bide propioa eraikitzea. Ez da hori izan, gaur Euskal Herrian Kataluniarekiko elkartasunaz egin den ekitaldi edo ekimen bakarra Ernaik egindako deialdiarekin bat egin eta kaleetara irten dira milaka gazte Kataluniako sententziaz gain Altsasuko gazteen sententziaren kontra ere mobilizatzeko. Ertzaintzarekin tentsio uneak izan dira Bilbo eta Gasteizen Arabako hiriburuan, batez ere bertan trenbidea moztu egin dute gazteek eta ertzaintzak horietako 19 atxilotu egin ditu. Ernai Gazte Antolakundeak mobilizazioak egin ditu Euskal Herriko hegoaldeko hiriburuetan. Bertan helarazi duten mezua argia izan da. Ez dute absoluzioa ez den beste epairik onartzen, ez Altsasuko kasuan, ez da buruzagi independentisten kasuan Kataluniari dagokionean. Gure dugu salatu, azkenengo egunetan egon diezan epai ezberdinak Espainiar justiziatik, batetik Altsasuko gazteen kontrako epaia eta beste batetik prozesari lotutako epaia. Mobilizazioaren bukaeran irakurritako adierazpenean azaldu dutenez, Espainia ez da demokrazia bat eta are gutxiago justizia oinarrian daukan estatu bat. Horren adibide gisa, Altsasuko kasuak estolden boterea eta lobby ultranazionalistek prozedura judizialetan daukaten erabakimena erakusten dutela adierazi dute. Gainera, Altsasuko gazteen absoluzioa ez dakarren epairik onartzen ez dutela azpimarratu dute. Bestalde, herrialde katalanei begira, errepresioa, atxiloketak, espetxeratzeak eta epaiak injustiziatzat jo dituzte. Eta ezer aldatzeko prest ez dagoen erregimenaren aurrean, gelditzen den bakarra independentzia dela nabarmendu dute Ernaiko kideek. Biak epai politikoak eta biak estatu epaiak. Egiten diogu Euskal Gazteriari kaleak hartzera eta baita zapatuan gure esku dago deitutako mobilizazioan parte hartzera Donostian eta hurrengo larun batean, 26an, Iruñan Altsasuko gazteen aldeko mobilizazioan parte hartzera ere bai. Gasteizen atxilotuta eraman dituzte hainbat gazte, Ernairen arabera 17 dira atxilotuak. Bilbon ostera, ertzaintzak manifestarien aurka egin du Espainiako delegazioaren aurrean. Errepidetik kentzeko esan diete, baina espaloian ere kolpeak hartu dituzte manifestariek. Gaurkoan hasi da Marabillaseko gaztetxeko gazteen aurkako epaiketa. Gogoratu behar dugu, lehendabiziko bista bertan bera gelditu zela akusazioak zigor handiagoak eskatzen zituelako eta gaurkoan beraz ospatuko da lehendabizikoa. Kanpoaldean 100 gazte batu dira animoak eta elkartasuna adierazteko. 22 gaztek deklaratu dute Marabillas gaztetxeak egoitza zuen Rozalejo jauregia okupatzeagatik. Usurpazio delitu arina egotzi die Nafarroako gobernuak eta Ondarea kudeatzen duen zerbitzu buruak bertan burututako ekintzen egitura akatsak eragiteko arriskua sortu zutela ziurtatu du. 100 lagun inguru batu dira justizia auzitegiaren aurrean Marabillas gaztetxea okupatu izanagatik epaituak izan diren 22 gazteei elkartasuna adierazteko. Kantu eta Marabillas aurrera oihu artean
lagundu dituzte akusatuak epaitegira sartzear zirenean. Nafarroako gobernuko perituak ekin dio deklarazioari eta defentsak galdetuta Rosalejo Jauregiari inongo erabilerarik eman ez zaiola aitortu du. Foruzain batek ere deklaratu du akusazioaren partetik eta akusatuetako bat identifikatu egin badu ere, eraikinean sartzen inoiz ikusi ez zuela ziurtatu du poliziak. Identifikazioei helduta beste agente batek gazte bat hedabideetan agertu izanagatik identifikatu zutela aitortu du. Gogoratu beharra dago maiatzean egitekoa zela epaiketa, baina atzeratu egin zuten Nafarroako gobernuak azken unean beste txosten bat aurkeztu zuelako. Isun ekonomikoa jasotzeko arriskuan daude 22 akusatuak. Gobernuak 70.000 eurotik gorako isuna eskatu du akusatuentzat. Horietatik 36.000 euro erantzukizun zibilari dagozkionak lirateke eta gainontzeko diru kopurua Rosalejoren Jauregian sortutako kalte materialengatik. Arkitektuen deklarazioaren ostean, defentsak egotzitako kalteen balioa Nafarroako gobernuak eskatutakoa baino askoz murritzagoa dela defendatu du. Marabilla auziarekin lotuta, azkenean fiskaltzak akusatutako 3 gazteri usurpazio delitu arin bana egotzi diete eta 670 euroko isun bana eskatzen du bakoitzarentzat, esan bezala, fiskaltzak horrez gain zigortutakoek 37.000 euro inguruko kalte ordaina eman beharko liokete Rosalejo Jauregiaren jabe den Nafarroako gobernuari. Eta gaiz aldatuta Nafarroan jarraitu zori bai, kontseiluak larunbaterako deitutako manifestazioarekin bat egin dute, gaurkoan hainbat sindikatuk, ez dala, Josu Ganuza. Bai, oian, lehenik eta behin gogoratu beharra dago, heldu den larunbaterako manifestazioa deitu duela kontseiluak, eguerdiko 12etan Nafarroako gobernuaren atarian, eta horrekin bat egin zuela aurreko astean euskalgintza osoak, Nafarroako esparruko euskalgintza osoak. Gaurkoan deialdiarekin bat egin dute euskal sindikatuek eta hauek salatu egin dute beharrezkoa dela beste marko bat beharrezkoa dela eskatu dute eta euskararen legea aldatzea aldarrikatu dute. ELA, LAB, Steilas, ESK, IRU, N eta CGT sindikatuek kontseiluak larunbaterako deitutako elkarretaratzean parte hartzera deitu dute. Euskararen dekretuaren aurkako azken sententzia hizkuntzaren aurkako erasoa dela salatu dute. Epaia gaitzetxita euskaliztunen eskubideak defendatzera deitu dute gaurkoan. Sindikatuok Nafarroako Auzitegi Nagusiaren epaia gaitzesten dugu. Epai horrek Nafar herritarren eta langileen eskubideak 11. aldiz urratu ditu. Ezin onartuzkoa da administrazio publikoan hizkuntza eskubideak behin eta berriz urratzea. Euskarak bertako hizkuntza minorizatua denez, babes legalak behar ditu. Nafarroako gobernuari epaiari helegitea jartzea eskatu diote eta indarrean dagoen legediaren arabera aurrera pausoak ematea. Berriz ere, deusestatuak izan ez daitezen eta emandako urratsak gibelera egin ez dezaten. Euskararen lege berri baten beharra aldarrikatu dute. Indarrean dagoen 1986ko araua aldatuko duena. Epai horrek agerian utzi du euskararen lege berri baten beharra. Foru lege maila duen testu berri batek bakarrik zonifikazioa ezabatu dezake eta euskaldunen eskubideak bermatu. Bertzela, gaitzetsi dugun epaiaren kasuan bezala, epaitegiek ikuspuntu arras diskriminatzailei utziko diete. Erregimeneko alderdien eta UGT, AFAPNA, Sindikato Mediko eta Satxe elkarteen jarrera salatu dute erakunde horiek euskara B mailako hizkuntzatzat hartzen dutelako eta esparro publikotik at utzi nahi dutelako. Adostuz elkartea osatzen duten 2005 irakasle jubilatuk baino gehiagok, EAJari eta PSOEri leporatzen diete 2012tik itxaroten dabiltzan kalte ordainak jaso ez izana. Adostuz elkarteko kideek bere garaian aurre erretiroa onartu zuten gazteagoei lekua uzteko eta trukean kalte ordaina agindu zieten gobernutik 2012an. Krisi ekonomikoa medio, etenda egon den hitzarmenaren inguruko lege proposamenaren tramitazioa nahita ez luzatzeko exigitu du Adostuz elkarteak. Lege proposamena
oposizioarekin landu genuen, aurkeztu zen, baina eta legebiltzarrak tramitera onartu zuen. Lege proposamena eztabaidatu behar da batzorde batean, eta gobernantza publikoko batzordera pasatu zen. Zer gertatzen da? Batzorde hori ez dela bildu. Luisa Calvok adostu elkarteko presidenteak irakasle jubilatuen kolektibo honekin injustizia bat egiten ari dela eta ganberaren gehiengoa arbuiatzen dabiltzala adierazi du. Alderdiei eskatu diegu mesedez, eskaz esatela bilera bat batzordea biltzedin, eta horrela egin zuten. Oposizioko 3 alderdiek ezarrita dago, 2 alderdik hori eskatzen badute, 7 egunen epean, batzordea bildu behar da eskatutako gai ordenarekin. Irailaren hasieran eskatu zen bilera hori, eta ez da bete. Gutxienez, kaltedunak diren 2500 irakasle jubilatuek mobilizazioak berrartuko dituzte eta hauteskunde kanpainian beren presentzia bermatuko dutela iragarri dute. Igandean abiatuko da Aita Mari itsasontzia Siziliarantz. Bertan depositua bete eta Greziako Lesbos uhartera abiatuko dira. Larrialdietako 7 tona material prest dituzte erreskate ontzian. Neguko arropak, manta, camping dendak eta higiene produktuak besteak beste. Aita Marik asteak zeramatzan Madrilgo derrigorrezko baimenaren zain. Hasieratik ugariak izan dira gobernu espainolak ontziari jarritako trabak, hala salatu izan dute itsasontziko langileek, eta horrek Grezian dauden errefuxiatuei laguntza humanitarioa eramatea eragotzi die. Itsasontzia errefuxiatuei laguntzera soilik mugatuko da, erreskateak egiteko baimenik ez baitiete eman oraingoan ere. Bi dutxa montatu zian eta 2 komun montatu zian. Psikologikoki ekartzen dutenaz gain, fisikoki asko desertua pasatzen dute, askotan bortxatuak, ikaragarrizko goera pasatzen dituzte. Pixik jendia gainean, gatza denodak iguztetan itsasoko ura eta nola egiten digun guri, ez? Askotan esentitzezu legortasun guzti hori eta eguzkia eta gatza eta gasoila eta bazkenean egoera fisikoa ere nahiko makala izaten da, ez? Eta dutxa hauek gutxi bada ere behintzat busti dutxatu eta pixka pertsonago sentitze hori oso garrantzizkoa dela pentsatzen dugu, ez? Eta oso punto garrantzizko bezala ikusi genuen, hau egiteko garaian eta proiektatzeko garaian. Dago ikerketa egina eta estudioa eta teknikari planota dana guztia daude prest 120 pertsona sartzeko hemen barruan. Orduan, argi dago, ezin dela itsasoan egon, ez dakizen bat egun 120 pertsonekin, baina ere bai dago argi badaukala gaitasuna 120 pertsona eramateko. Hemen daukagu erizaintza. Moldatu da, hemen joaten dira medikoa eta erizaina, edo 2 erizaina, segun eta misio bakoitzean, kamilekin, argi dago hemen askoz gehiago ezin dela ebakuntza bat ezingo litzakekin. Baina bai hasierako asistentzia horretarako prestatuta dagoela, material dexente dauka eta nahiko konpletoa dago. Moldaketa ikaragarria izan da bai. Horrekin oso konten gaude, pena ez digutela uzten erabiltzen. Ni hemen lurreko lanak egin ditut, baina joaten dana kanpora edo joaten dana bialea laguntza asistentzia sanitarioa ematea, jende guzti hori bere denbora libretik egiten. Eta jende asko da gainera, urtean barna jende asko pasatzen da. Ekipo bakoitza baldin bada adibidez 6-7 pertsonatakoa eta 15 aldian behin aldatzen baldin bada, imaginatu hilabetean barnatzen jende. Eta gainera oso konten gaude jekizekan ikusten dugu jende asko dagoela, jende asko kontra dago, baina beste jende asko oso bolondrez egokia da eta Euskal Herriko erantzuna izaten ari da ikaragarria. Bai ekonomikoki, bai lan mailan eta horrek oso ondo sentitu arazi gaitu. Xabier Amuriza bertsolariak irabazi du Eusko Ikaskuntzaren 2019ko Manuel Lekuona saria. Epaimahaiak Amuriza bertsolaritza modernoaren erreferente argia dela nabarmendu du.
Horrez gain, arlo desberdinetan aurrendaria izan dela argitu dute. Saria hau irabazten duen lehenengo bertsolaria izan da Xabier Amuriza. Eusko Ikaskuntzak Manuel Lekuona saria sortu zuen euskal komunitate globalarentzat ekarpen garrantzitsua izan zitekeen lana egin duten pertsonei aitorpena egiteko. Zornotzarraren kasuan bertso eskolak bultzatu eta metodologian eragin nabarmena izan duela adierazi dute. Bere lana Euskal Herriko bazter guztietara hedatuz. Izen handiko sario lortzen duen lehen bertsolaria da Xabier Amuriza. Merezimendu osoz egin du. Izan ere, bertsolaritza modernoaren erreferente absolutua da. Bertsolaritzaren artean garai aldaketa markatu duena. Horrez gain, euskal kulturari egindako ekarpena ikaragarria izan dela esan dute. Arlo askotan aurrendaria izanez. Amurizak utzi duen aztarna modu agerian nabarmentzen da ez soilik bertsolaritzan. Literaturan, ikaskuntzan eta musikan eduki duen lan ibilbidea ere goraipatu dute. Xabier Amurizak ibilbide luze eta opara du poeta, novelagile, saiakeragile, artikulugile eta itzultzaile gisa. Musikari alderdia eta frankismo garaitik duen konpromiso politikoa ahaztu gabe. Behar bada aurkituko dituzue seguruenik asko posten direnak. Baina behar bada ez duzue aurkituko ni beste postu denik. Nazioartera begira jarrita, Rojava izan da azken astebete pasatxoan gaurkotasun iturri nagusietako bat. Gaurkoan, egunerokotasunaren zurrunbilotik pixkat alden du, eta azken urteotan bertan martxan jarri duten sistemari buruz, konfederalismo demokratikoari buruz hitz egin dugu, Maili Gallastegi, Askapenako kidearekin. Nolabait labur bilduz edo hiru zutabe nagusi izango lituzke. Batetik genero berdintasuna edo emakumeen askapena, bestetik demokrazia erreala edo erradikala ditzen diotena, eta bestetik garapen ekologikoa. Hiru zutabe nagusi horiek bai PKKek bere garaian pixka bat ikuspegi marxista-leninista zurrunago batetik igarotzen direla estatu kurdu bat aldarrikatzetik beste sistema autonomo konfederatu baten aldeko apustua egiten dutela Rojavarako. Eta azken urteetan praktikan martxan eraikitzen ari diren sistema da. Oinarrietatik egituratzen eta eraikitzen den sistema bada bi plano nagusitan, bai geografikoki, herrietan, auzoetan, hirietan estrukturarik txikiena komuna izango litzateke, komunetan antolatzen dira eta komunatik ondoren auzo, hiri eta eskualde edo kantoietako asanbladak egongo lirateke. Komunetan erabakitzen dira zein diren komunako beharrak, oinarrizko beharrak zeintzu diren, ze gatazkaren baldin badago irtenbide kolektiboak nola ipini gatazka horiei, eta nola antolatuko diren, kanpo erasoren bat baldin balego, autodefentsarako edo auzoaren defentsa hori egiteko. Kopresidentzia sistemak funtzionatzen du, eta ordezkaritza mixtoa izan behar da beti, gizonezko bat eta emakumezko bat. Emakumezkoa, emakumeen mugimendu autonomo propioak erabakitzen duena izango da, eta baita ere betorako eskubidea izango lukete. Hori geografikoki, eta gero baita komiteka edo esparruka ere antolatzen dira. Gazteak, hezkuntza, osasuna, emakumeak, media, edo hainbat komite ezberdinetan, ekonomia ere, kooperatiba pilo bat sortu dituzte, eta horrela sortzen da sistema doa eraikitzen pixkanaka. Baita ere garrantzitsua da azpimarratzea, Kurdistango iraultza edo Rojavako iraultza bereziki saldu da emakumeen iraultza edo iraultza baten barruan, la revolución de la revolución moduan, eta hori azken urteetan bai eman dela emakumeen askapena lehen lerrora eraman da, eta horrek dakarren guztiakin, baina izan dela aurretik hainbat emakume militantek egindako lanari esker. Hau da, emakumeak PKKen unibertsitateetan eta aspalditik dabiltza lanean eta azpimarratzen Kurdistan askerik ez dela egongo emakume askeri gabe. Horietako ikono bat izan da Sakine Jansiz, PKKko
beste liderretako bat, Ojalanekin batera, erailtzutena 2013an Parisen beste 2 militante kurdurekin batera. Askotan bigarren plano batean geratzen dena, baina ez da ahaztu behar, onaino iritsi direla eta Ojalanek teoria guzti hauek eta plazaratu eta zabaldu dituztela, aurretik sekulako lana egin dutelako hainbat eta hainbat izenik gabeko emakume militantek eta hainbat izendun, baina ez hain biztan egon direnek. Aukera izan genuen emakumeen autodefentsa militarrerako unitatetako hainbat kiderekin hitz egiteko, eta haiek azpimarratzen zigutena zen 3 betebehar nagusi zituztela. Batetik herria babestea, bestetik emakumeen askapena eta jendarte aske baten eraikuntzan urratsak ematea. Eta beraiek behin da berriro azpimarratze zutena zen, gerra egitera kondenatuak egon direla bizitzeko. Azpimarratze zuten talka hori, ez? Hau da, ez da estatu batek izan dezaken egitura imperialista bat, armada bat izan daitekena, baizik eta hori da pentsamendu patriarkaletik deribatzen den instituzionalizazio bat, ez? Armada. Eta hau beste alde batetik izango litzake autodefentsa unitateak behartuak daudenak Kalashnikovak eskuetan borrokan egitera sistema oso baten defentsan. Eta irudi ikusgarri batzuekin esango dizuego agur gaurkoan. Montserraten egin zuten moduan, Aiako harrian ere argi batzuk jarri zituzten bart gauean egin zuten kasu honetan, Kataluniarekiko elkartasunez eta baita larunbateko manifestazioan parte hartzeko deia egiteko ere. Irudi hauekin uzten zaituztegu, ondo izan eta bihar arte. Fin bat da, eta 30 zentimetrora, badaude distantzia ezberdinetako zuloak. Bai. Baina hori normalean... Kasu honetan denbora gehiago behar dute, egiteko, berez. Baina ere, nahikoa, hilabetetan. Grabaketa eguna, irailaren 19 dugu, eta Marrobiak orainik. Bai, hau da mota bat ematen duena... Jasoko ditugu batzuk, David? Bai. Ni bitartean jaso dut, jaso dugu. Bai, problemari gabe. Bai ez, begira, hauek hemen baditugu batzuk. Hau da... Zaritza eta abeltzantzaren inguruan, ia egin daiteken, ez dakit guztia edo pixka bat, enpresa publikoa den pixka bat ikuspegi horretatik. Soluzioa efizienteagoak eginez, bai bertako arrazak eta variedadea mantenduz, bai bertako kalitatezko produktuak bultzatuz hemen eta kanpoan, bai ureztatze prozesuak kudeatuz, eta barratuan, Nafarroko gobernuak Intiari ematen dio pixka bat zer egin ardura. Oso urte ona izan da, loraldia zegoen garaian eguraldi hona egin zuen, erleak bere funtzioa bete zuten, eta pinporta alde pila bat sortu dira. Eta horri esker, datorren urtean, hazkuntza politago bat izango du. Igual berandu hain naiz. Hau, berez, ekaian bukararako egina beharko luke, regenerazio aktibo bat lortu.
erantzuna gori-gorian. Baten batzuk, atzo Bartzelonako istiluetatik petroleoa atera nahi izan dute. Parisen adokinen azpian, hondartza omen zegoen. Batek daki Bartzelonako adokinen azpian zer aterako ote duten. Baina iraultzak egon badaude lehen Paris bustok, eta orain batzuntzat aldaketa klimatikoa, beste batzuntzat pensioak, erretiroak, baina batek daki gurean zer izango den. Bitartean, Rojavako emakumeak masakratzen jarraitzen dute, eta Mediterraneoa hilerri erraldoi bat bihurtzen ari gara. Hau kolpez kolpe da, lehen saioa, sikeran espero dugu gaurkoan ondo ateratzea. Az gaitezen. Eta gaurko saioari hasiera emateko solaskideak, lehenik eta behin Miren Legorburu, Gabon? Gabon, zer moduz? Ondo, hainbestean, bai, gustura. Eskerrik asko lehen saiora etortzeagatik. Beti, bai ez esango dizut, beti, etxean bestela tratatzen aztu. Ez dakizu ongi zer egin duzun, Miren, ez daki ongi. Bestetik, Unaia, Paolaza, kaixo Gabon zuri ere, eta ongi etorri. Bai, kaixo Gabon. Bai, zure ongi? Bai, oso ondo. Zure prest etortzeko. Primeran, bai. Bikain, ondo, baditugu ja bi hemen izango zaituztegunak. Eta bestetikan hemen dugu Ainara Maia, Gabon zuri ere. Bai, Gabon. Bai, esan beharra dut, leheno ez dut esan, baina, klaro, Onjarbitik ditugu batzuk, Antiguotik beste batzuk, Zuirundik, Oarsoako jendea, Oarso Bidasoako jendea hemen dugu, ongi etorri. Mila esker onbitagatik, eta, bueno, nire lehen aldia da, eta, lehena eta esaten dizut ez azkena izango. Eta, Asier Errasti, zuetxekoa zaitugu, baina badakigu ere primeran ibiliko garela, gaur lasai. Bueno, behintzat lana eman diazu, Hau dena prestatzen, nola ibili garen, zoratuta, baina, bueno, ea dena ondo ateratzen den. Seguru, ondo aterako dela. Etatik Bartzelona bidean, lehengo galdera, Miren, oker ez banaiz, zu Kataluniakoa bizi izan duzu, egon zinen, han ere, eta saiazu nola bizitzen ari zara? Begiratzen dut pixka bat, haiek gu duela 12 urte begiratzen gintuzten bezala. Orain dela 12-14 urte, gu ginean ara joaten ginenak, hitzaldiak ematera, orduan gu geunden, indarra egiten, ez? Askapenerako indarra egiten ari ginean, eta gu ginen haientzat, independentistentzat nolapaiteko referentea. Hitzaldi baten edo beste egitea joan itzan, eta gero tokatu zitzaidan haien bilakaera hurbil samarretik jarraitzea. Bai joatea Bartzelonan egin zen lehendabiziko galdeketara, non futbol mundialarekin koinziditu zuen, eta Bartzelonako erdialdeko balkoiak bandera espainolez beteta zeuden, eta aldiz, independentistak, tematuta zeuden galdeketa egin behartzala, herriz-herri egin behartzala eta Bartzelonan ere egin behartzala. Eta, nik esaten nuen hauek inoxenteak, eta ikusi dudanean gerora ze indarra hartu duen herri mugimendua zertarako gai izan den politikoak ez zeudelako hasierako galdeketa haietan. Herri bateko, Ereizeko alkatea edo beste kenduta, politikoak ez zeudenan. Eta herria nola izan den gauza politiko horiek
mugitu eta onaino ekartzeko eta gaur torre ikustea manifestazio herri mugimendu horretan parte hartzen, ilusioz ikuste. Alegia, berriro egin diozu galdera zure buruari, ez da berriro esan duzu inuxenteak? Oida, bueno, inuxenteak ni galanta, haiek ez dakit, behar badan haiek ere ez zuten olakorik esperoko, baina egia oso txukun lan egin dutela, eta ikusten dela, herri batek lan egiten duenean, emaitzak ikusi egiten direla. Saltoka egingo du, Tainara, esaiazu, zein da zure inpresioa? Hola, motzean, nahiz eta motzean zaila izan. Bai, motzean zaila da, egia esan, nik Kataluniarekin izan dudan aheman urbilekoa izan da duela, referenduma egintzen urtean, hilabete lehenago egon nintzen Bartzelonako diadan, eta ikusi nuen diada izan zen ikaragarria, ez dakit sentitu nuen enbidia, ez? Enbidia, hori da gai, hemen Euskal Herrian nik apalxamar ikusten dut neure burua eta orokorrean gizartea eta enbidiaz begiratzen diot nola orain gogorkeria bortizkeria ez, baina ikusten dut hango jendea gogotsu dagoela, aurrera egiteko gogoz eta beraien antolakuntza gaitasuna oso handia ikusten dut. Ikusten ditudan orain azken orduotako, azken egunetako berriak ikusten ditudanean eta ikusten dut gaitasun handi bat dutela hor gizartean, ez politikoen aldetik, baizik eta gizartean. Eta hori benetan txalotzekoa, bai. Enbidia sanokoa, arrazoi. Enbidia sanoa, bai. Hori da. Unai, zuretzat ere galderatxo bat, desobedientziaz asko hitz eginda eta hitz egiten ari da, zuk askotan esaten duzu, ezta? Burujabetza omen da bidea, baina hau egingarria da eta beste negoziatzeko biderik bada, edo nola ikusten duzu? Bueno, galdera... Oso motza. Kataluniak batez ere, eta nik uste dut ez dela aipatuta, behintzat aipatu harrekoa dela, Kataluniak erakutsi duela posible dela. Eta nik uste dute hori oso importante dela, ez? Posible dela, Espainiatik ateratzea, posible dela askapen prozesu bat aurrera eramatea, Europako, 21. mendeko Europan, ez? Eta hori nik uste importantena eta guretzako Euskal Herritik begira onena, ez? Gure Euskal Herri posible dela. Desobedientzien kontuarekin. Bai, nik uste dut Katalunian hasi dira desobedientziarekin. Guk ez daukau parean Londoneko gobernua, ez? Guk daukaguna da Madrileko gobernua eta Pariseko ere bai, ezta? Beraz, guk eta Kataluniak eta guk sortu behar duguna independentismo oso aktibo eta oso konstiente bat da. Adibidez, Eskozian nahikoa da, erreferendum egunean jun, bozkatu, bai, eta listo, ez? Bueno, ez da horren errexea, ez? Hemen askoz konstientea egin behar dugu, askoz implikatu egin behar dugu, eta polarizazio maila altu horiek lortu alizateko nik uste dut desobedientzia oso importantea dela. Desobedientzia oso importantea eta desobedientzia batez ere burujabetzaren bidetik. Eta nik uste dut etorkizunean, hori igual gero aipatuko dugu, etorkizunean independentismo sortzen ari den independentismo berri horrek behar dula izan pixka bat burujabetzaren bidean desobeditzea, ez? Herriari obeditu, lege injusto horiek desobeditzeko, ez? Eta hor badagola, nik uste dut karril bat oraindik biltzen hasi ez garana, Katalunian hasi dirana, eta nik uste dut etorkizunean hortik jungo gerala. Orain, desobedientziaz, egia da Katalunian ikusi dugun fenomenoa sententzia eta gero izan dela tsunami demokratikek egindako erantzun hori, ez da, izugarrizko jarraipena izan duena, bai telegramez, bai azken finean, 21. mendeko gerran sartu gara, ez da, sare sozialen eta medioen gerran. Baina, bueno, pixka bat gehiago azalduko digu Gorka Julioke zer dioen tsunami demokratikonen inguruan. Mareak eta koordinatzeko egiten dituzten ekintzak tsunami edo delako hori koordinatzeko nola erabiltzen ari diren zenbait mezularitza tresna, izan Telegram, izan Signal, eta orain gainera aplikazio espezifikoak sortzea horrek ekidituko duelako adibidez, webgune konkretu bat iztean dutenean, komunikazio. Eta hementxe ikusi dugu Gorkaren hitzak, baina hala ere naiz eta Gorkak bikain azaldu digun, hemen dugu Asier, pixka bat gehiago azaltzeko tsunami demokratiken historio hau pixka bat azaldu diguzu, ze, klaro, ja hasi dira ere mehatxuka edo esan ez kontuz, zuen bilagoaz eta ez da Espainitik.
Bai, kontua da, barne ministeritzak esan duela, ez daukala ideiarik tsunami demokratikonen atzean norrote dagoen, nola antolatu diren, azken egunetan egia da, jakin dugula pixka bat beraien antolakuntza nondik nora joan den. Hasteko Telegram eta Signal aplikazioak erabili dituzte, Gorkak ondo esan duen bezala, aplikazioek zergatik eta ez WhatsAppa, kontua da WhatsAppak Facebookek kasu honetan kolaboratzen duela, noizean behin poliziarekin, FBI-arekin, edo behar duen gorpuarekin, eta mezuak ez daude erabat babestuak, erabat enkriptatuak. Signal eta Telegram, bai, ustez behintzat, horrela saltzen dute aplikazio hauek, baina orain azken egunetan jakin izan dugu, Tsunami Democratic mugimenduko kideek sortu dutela beraien aplikazio propioa, barne zerbitzari batzuetan alojatua dutena, eta, hau aplikazio oso erraixa da deskargatzen, interneten dago, guk gure mobilan deskargatuko nezake oraintxe bertan. Kontua da ondoren, bertako informaziora sarbide izateko guk QR kode bat erregistratu beharra daukagula. Nun daude QR kode horiek? Gure inguruetako konfiantzako pertsonetan, edo, mugimendu independentistaren giroko tabernetan, eta zerbait oso, nahiko itxi eta esklusiboa da, soilik, behintzat asmoa hori da, aktivismo honetan dabiltzan pertsonek sarbidea izateko. Behin, erregistratuta gure burua, esango diegu, Tsunami Democratic mugimenduko kidei, gu nun ibiltzen garen egunean zehar, eta ze ordutan egoden prest, hainbat mobilizazioetan parte hartzeko. Orduan beraiek, ikusiko dute horren arabera, Bartzelonako zein kaletan, Kataluniako zein gunetan, zein lurraldetan duten, eraginkortasun gehien. Indar hori. Hori da, indar hori. Ez dakit ez erroite entzuna zeneukaten honen inguruan. Bai, nik uste Telegramen deno jende asko sortuko lozala, ni sartu naiz, eta hori aplikazio hori deskargatu, falta zaiten hau da, QR bat, baina bueno. Hori da. Bai, behintzat Katalunia jarraitzen dugunok, informazioa jasotzeko, hori jarraitzen ari gara, bai. Claro, kontua da, behintzat helburua da, poliziak eta, kasu honetan, barne ministerioak sarbiderik ez izatea. Egia da, gaur ez bada bihar ere lortuko dutela, baina momentuz behintzat horrela funtzionatzen dute, eta azter nolako arrakasta izan duten. Izugarria, lehenengo egunean sententzia pasa eta segituan izugarria izan zen hegaldien bileteena eta izugarria izan zen ez dakitzen bat bilete sartzeko pratera, berezia ez da, eta desberdina eta mobilizatzeko aukera bikaina. Bai, gainera, Tsunami Democratic aipatu dugula, gure eratorrita mugimendu hau aitzaki hartuta, humorea erabiltzeko ere tartea izan dute batzuek, irakurri begira, urkizu berriako kazetariak atzo arratsaldean botatako txioa, aukerarik badaukagon ikusteko, hortxe, atzoko egunarekin astelenean, pentsa zitekeen, albistegiren bat izango zela eguneko emanaldirik ikusiena. Ez, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan atzo lidera Tele5ko Sálvame Banana izan zen. Hori asteleneko kuadroa, audientzialdetik, eta begira, erabiltzaile batek zer nolako erantzun ingenioso izan zuen, ikusterik badaukagun, hortxe. Traola Xirimiri Democratic, hori izan zen astelenean Euskal Herrian edo EAen behintzat izan genuena. Bai, egia da humorez hartu bardalaz, ikusten direnean datuak pixkat gogoa ematen dure, ez dakit serio hausnarketa bat egiteko, ez da, pentsatu gurean denak zer eta saio hori ikusten egotea, gertatzen ari izan guztiarekin. Beste datuak nik ere pixkat baikortasunez jotzeko ere, esan behar dut TV3-k, Telebista Katalanak, izugarrizko audientziak izan dituela egun hauetan Euskal Herri mailan ere, beraz, pentsa dezagun edo nahiko genuke bintzat jendeak ara jutea gehiago beste horretara Sálvame Banana horretara baino ez da, Asier? Hamaikako erredakzioan bintzat TV3 besterik ez da ikusi egun hauetan, Bai, hori da, TV3. Irakurketa positiboa egingo nuke. Telebista ikusi genuonak, ni sartuko naiz tartean, ikusi genuenen artean, ez zegoen aukera hundirik, programa hau oraindik hasi gabea zegoen. Beraz, zegoen telebista aukeran artean, informazioen artean, Las Sextatik hasi eta 13 telebizioen arte, nik ere Sálvame Banana. Bai, ez da, hori ere ulertzen dut. Beno, ondo, orain goazen beste kontu batetara.
Pixka bat, esan da, salbame banana alde batera utziko dugu, ze bestela hori, esan dugu, eskerrak Mirenek esan dula zergatik ikusi nahi duen, alegia beste alde batetik bere buruaz beste egiteko hori da. Baina, esan dezagun, Asier, hitz egiten ari gara, sare sozialetan eta zer gertatu diran, ze gauza eman diran, baina, bueno, egia da, gauza mordoa dagola, ezin ditugu denak bertara ekarri, baina Prateko aireportuko gertaera kazetarien artean hautsak arrotu ditu, izan ere, ikusi dugu hor irudi oso bortitzak, poliziaren oldarkeria handia, eta kazetarien aurka ere joan direnak, baina ez da hor bakarik geratu, ez da bakarrik kazetarien kontra joan direla, baizik eta gero gauza gehiago egin ditu poliziak, ez da? Bai, alaxe da. Agian ikusiko dugu orain, lehenik eta behin, kazetari honen, Polizia Nazionalak nola jotzen duen kazetari hau, bideoa daukago bintzat, ez da hau bideoa. Gaur barkatuko digute gure ikusleek, Noski. Gaur kristo edarra daukago hemen markatuta. Bueno, bidea prestatzen dut hortxe. Fuera! Fuera! Tío, ¿en serio? Begira hor, utzitako arrastoa, Bera, Elise Gaztengel, ez dakit nola esaten den, baina kazetari frantziarra da bera, golpatua izan den kazetaria, kontekstu edabide digitaleko kazetaria da, eta poliziak emandako golpea gutxi balitz, gainera ondoren, Jupol ez dakit ezagutzen duzuen, Espainiako Polizia Nazionalaren sindikatua da, bere Twitterreko kontuan bideo hau lapurtu, eta hor ikusi ahal izango dute gure ikusleek, nola gainera kazetariei lekzioak emateko erabili zuten bideo hau, ez? Esanez, guk errespetatzen dugu kazetarion lana, baina kazetarion mesedez errespetatu gurea ere bai. Eta hor, noski, Eliseren erantzuna, serrea, nik kolpatzen haute eta gainera, ez, ondoren lekzioak ematen, hau da, pixka bat egun hauetan ikusi ahal izan duguna, eta esaneko birala eginda, behintzat sarean. Sarean, egia da, tamalez ez dela lehenengo aldia horrelakoak jartzen dituztena beraiek, behin baina gehiotan horrelako edozein gauzen aurrean, emakumen aurrean, indarkeri kasuetan eta jarri izan dituzte holakoak, beraz, tamalez ez da bakarra, baina gero pixkat ez dira oso azkarrak ere, ze borratzerako ia jende guztiak hartu ditu. Ondorioz, baina alare ikusi dugu egun hauetan eta hori ere deigarria da, ezta? Ikusi dugu zeinek ez, medio ofizialetan, ez da zuk leno esaten zenun guzti horietan gero salbame bukatzen zenula ikusten horregatik. Ikusi dugu medio ofizial guzti horietan, boxeko emakume honen kontrako liskar hori, azkenean erortzen dana, holakoak asko ikusten ditugu, baina beste asko ez dira ikusten, ez da? Bai, alaxe da, orain ikusiko dugun bideoa nahiko birala eginda sareetan, ez zoritxarrez, gustatuko litzeguken medio kopuru guztietan. Begira bideoa eta ondoren aztertuko dugu. Hor, gizon heldu bat lurrean eseri, eta orain, ikusiko dugu, hauek eskuadra mozoak dira gainera, Begira, hor, danba, sekulako ukabilkada ematen dio mozo batek, behintzat arriskurik eragiten ez zuen gizon heldu bati. Hau adibide moduan jarrita, egia da, sarean sekulako iskanbila sortu dela, jende helduarekin ere ez dutelako bat ere konpasiorik eduki bintzat agente hauek. Urriak batean ere ikusi genuen hori, ez da? Urriak batean ikusi genuen berdintzala agure, zein gazte, zein ume, berdintzitzaiela, gehiegi etzela. Baina, hau hemen utziko dugu eta jarraitu egingo dugu pixka bat, zuek ere hemen zaudete eta zuekin ere gauza pila bat ditut hitz egiteko. Baina ikusten ditugunean irudi hauek, nik esan barri zuet eta barkatuko jazue, baina hau pixka bat ja autobombo egingo dut etxealdera. Izan ere, leheno Mirenekin ere komentatu dugu, ez da, nola izan ginean urriak baten ere Bartzelona aldean, eta Bartzelonan ginala ere, balkoi bat egontzan oso ezaguna intzena eta protagonista gu izan ginean, oso momentu polita bizi izan genuen, goazen gogoratzera. Ikusten duzu, hemen umorea ez dute galtzen, eta ikusten duzu, katalanak direla, eta hasiera baten uste zuten, Espainiako telebista publikoko langileak garela. Barkatu moztea, baina eski hau ez daukarrena. Hau da bideo brutoa, egia esan, zuei ere mugikorretara iritsiko zitzaizuen bideo biralau gure zuzenariaren
bideoa, por cierto. Bueno, okerrena ez dago. Okerrena da ondoren, Telesur, ez dakit ezagutzen duzuen telebista katea, Hego Amerikako CNN lizatekena. Bueno, ari zen gure esku dinamikaren inguruko erreportai bat egiten, eta ara, bueno, gure ekinaren bideoa hartu, eta begira, zer egin zuten. Y en el País Vasco se produjo una oleada de manifestaciones de solidaridad y apoyo al derecho a decidir de Cataluña. Las plataformas ciudadanas que impulsan un pacto por el derecho a decidir en Euskal Herria constatan avances en sus ejercicios para lograr apoyo de gente de distintas sensibilidades. Solidaridad fluye en dos direcciones. Como hoy en un balcón frente a la comisaría de la policía en Barcelona, las multitudes increpaban a esta periodista de Hamaika Telebista, creyendo que era española. Ikusten duzute? Es verdad que los medios del Estado no mostraron bien las cargas policiales y los heridos de las porras. Hasta que averiguaron que era vasca y expresaron así con esta salva de aplausos su gratitud al pueblo vasco. Handele, eta gero esaten dute Hamaika Telebistan ez gerala internazionalak, konturatze altzerat. Denetari. Latinoz hitzein barro balima da? Latinoz hitzein godeu, eta zuek ere. Baina, bueno, orain utziko diogu honi eta beste gai bati helduko diogu. Badakizue guzti hau urriaren 12aren inguruan gertatzen ari da, baina badakizue urriaren 12 guretzat inoiz ez da izan ospatzeko eguna, izan ere badakigu ze gertatu zen urriaren 12an, zenbat herri indigena txikitu zituzten, konkistatu zituzten, eta egun zenbat etorkin jarraitzen duten handik ona, eta gauza horiek jasaten, gauza horiek sufritzen, eta oraindik ere ez da lehenoko kontua, konkistaren kontuta, gerra kontua, hondamendi kontua, eta horren adierazle ere bihar Pasaiatik aterako da Aita Mari itsasontzia. Beraiekin egon gara eta ea zer kontatzen diguten. Bueno, zer ikusten dana gure etxetikan eta arazoek ez ditugunean, hala da. Oso arras ikusten dira eta gainera oso gaudet ez ditugu gauza gehiago begiratu nahi, zertarako ez. Orduan, arazoik handina da, precisamente, ikusten ez dugun bitarte horretan, ez dugula sentitzen zer ari dan gertatzen, eta bitarte horretan jende asko bere etxetatik eta bere eguneroko hortatik iesean daude gu baginake bezala bere garaian. Euskal Herritar pilo bat iesean joan berri izan duzuten gura garaian, eta bueno, historiak hori askotan erakutsi du ez da. Orduan ez dugu ikusten nola jende asko dagoen, pertsona asko dagoen bere etxetikan urtean behar izan dutela bizitza egokiago minimo bat aurkitu nahian, eta hauek dira momentu honetan laguntza guzti hau behar duten horiek, ez? Ezin bizian daude, desertua gurtzatzen dute, itsasora iritsi nahi dute, eta beraiek ikusten dute Europara iritsiko direla, eta Europan bapatean bizitza eta erosotasuna aurkituko dutela. Okerna da gainera hori ez dela hori. Alemania se ha comprometido no solamente a cubrir el coste de la entrega de los migrantes que vengan a nuestro país, sino, y esto es creo que también bastante relevante, se ha comprometido a prestar apoyo financiero y material a España como frontera exterior de la Unión Europea. Aurreko batean ikusi dugu agontzi ezberdinak, Karola kapitaina ere ezaguna egin da oso, badirudi itsasoan bizia galtzen ari diren milaka eta milaka persona horiek klima aldaketa, itsasoak kutsaduraz beteta, badela planetaren ondoezaren eta deriba txar baten argazki, ezta? Bai, gainera ez dira bakarrikan iesean, ez daude bakarrikan iesean gudatatik eta Afrikako segunda zelekutan uri gabe daude, ezin bizi daude. Horiek goruntz doaz, horiek mugitzen doaz, ni mugitu ingo nintzateke. Historia jarraitzen badegu, urtetan eta arotan gizakia mugitzen joan da. Eta zein izan da arazoa? Batez, arazoa orain dago. Mugak jartzen ditugulako, baina guk jartzen ditugu mugak. Lurrak ez ditu mugik. Zein gea gu mugak jartzeko beste gizakiei? Egoismo hutsa da. Noski jende asko dago, ies egiten duena klima egoeragatikan
ezin bizi dabilelako dagoen tokian. Uri gabe gelditzen ari dalako, elikagai gabe gelditzen ari da klima txarra dalako, eta bat bestearen atzetik arrazoi pilo batekin. Eta akaso mugak ere ez liake behar izango, normalki norbera bizi den toki horretan geratu nahi izaten duelako, horretarako bizi baldintzak baldin baitugu, ez da? Hori da. Akaso jatorrian dagoela, ez? Arazoa. Erreskatea beharrezkoa da, laguntza beharrezkoa da, elkartasuna, baina non geratzen ote denez, norberak bere etxean, bere baratza, bere lana, bere ingurua, ez? Egoerak ez zaitunean permititzen edo eta aztutu zaigu gauza txiki bat. Europa izan du da lapurtu diona materiala. Afrikako herri, hiri, minak, mineralak, urrea, gasolioa, zederki ongean beste ikentzen digunen, lapurtu ez da, hor truke bat egon da. Truke bat, segun eta nola ikusten dezun, erosoa denontzako edo ez. Balantza alde batera, ez da? Klaro, orduan, egoista hutsak gea, guk kendu diegunean adibidez, beraien bizitza modu hori, beraiek aurrera eramateko posibilitate hori, eta orain, esan ez, honea etxeat etortzen. Eta klimarekin are gehiago, berdina da azkenean. Gu ari geha denon artean ari geha lurrau. Beti pentsatzen berdina, zientzia fikzioko pelikulak hor gaude, horreagoaz. Akatzen ari geha lurra. Eta ezin dezunean bizi, zeiten dezu. Bizi modu bat, hori gure barruan dago, supervivientes puros y duros, bilatze hori. Eta gertatzen ari da. Ikusi dugu bideo hau, Aita Maribi arraterako dela Pasaiatik, eta pixkat hori ere hitz egiteko modukoa da, ez da, Mediterraneo esan dugu hasieran, hilerri erraldoi bihurtzen ari zaigula. Ainara, nola ikusten duzu, ze esan dugu, hondamendiak ziren eta dira? Bai, hondamendi handia da, ez, Mediterranean gertatzen ari dena, jende oldea etortzen ari da hegoaldetik eta guk ez dugu erantzunik ematen, ez? Hori, Europa gisa, ez? Eta horrek ez du bukaerarik. Esan nahi dut, hango jendea etortzen segituko du, ez dagoelako ongi, ez delako ongi, eta orduan, hor ez dago olako erantzunik, ez dakit. Ez dauka irtenbide erraixik, ez da? Ez dauka irtenbide erraixik, ez. Eta honekin batera ere Mediterraneoaz hitz egiten ari gara, baina tamalez azken egunetan edo azken aste hilabetetan, ezakin nola esan ere ikusten ari gara. Miren hortan zu ere kanpoan asko ibili zerela eta ikusten dugu Roiabako emakumeen inguruko sarrasketa hori, ez da, sarraskeri hori gertatzen ari dana, beltza dago egoera horrere. Bai, Ainarak esan du Europak ez duela ezer egiten, migranteen kasuan eta ez da egia. Europak egiten du, zoritxarrez egiten du, itxi egiten du, kaleratu egiten ditu, sartzen debekatzen die. Edozein gizakik behar luken auxilio eskubidea ukatu egiten zaia, eta mari badijoat eramatera zama, testiete utziko laguntza minimo bat ematen. Eta hori egiten du Europak. Eta hori egin du Europak eta egin du akordio bat Turkiarekin. Eta akordio horren truke, ordeinketa da Turkiari eskuak libre utzi zaizkiola nahi duena egiteko. Lehendik ere Turkia bere administraziopean zituen kurdoak akatu egiten zituen, inolako aitzakiarik jarri gabe, bereak zielako, eta orain haratago joan da, eta sistemak onartu dio eskubide hori. Trumpek erabaki du bere tropak ez dutela betetzen, dagoeneko ez zaizkiola aliatu horiek interesatzen, eta lehen eroitzat genitun emakume kurdutar horiek non lortu zuten arnas gune bat eraikitzea estatu islamista horren barruan, arnas gune bat aurrerakoia irekia berdintasunaren inguruan da mugitzen zena, haiek genituen eroitzat eta orain akatzen ari dira, bombardeatzen ari dira herri horiek, berriz ere errefuxiatuak sortzen ari dira, guk mugak itxita mantentzearen truke Turkiari utzitzen ari zaielako, eta uste dut konturatzen hasi behar degula dena lotuta dagoela.
ez dela egia, Europa ez dagoela ezerre egiten tragedia baten aurrean. Europa egiten ari da. Europa urteetan, mendeetan imperioak izan du dituen, kolonizatuta eduki dituen herri hoiek, jarraitzen du beste modu batean erabiltzen, eta herri haietatik egiten bakarra ondasunak dira. Erdoganek gainera esan zuen, ez da? Europari esan zuen, ez bai, ez kasurik egiten ez dago arazorik, milaka bidaliko dizkitzuet. Akordioan horrela gertatzen da, personekin jokatzen dute gauzak balira bezala, eta orduan, akordioa zen, ni mugak itxiko dizkizuet, mantenduko ditut hemen, migratzaile horiek edozein egoeratan, ara ez dira joaten aitamarikoak ikustera migratzaile horiek hor dauden, errefuxiatu horiek zein egoeretan dauden, eta muga horiek istearen truke edozer ordaintzeko prest agertzen da Europa. Alare harrigarria irutzen zaizen memori motzekoak edo laburrekoak geran, jakinda gehien bate euskaldunak hain herri migrante izan gerala historian, ez da? Eta nik uste izango garela. Europa osoa izan da migrantea. Eta arrisku edo ez dakit nola esan gehiago daukagula ere berriz izateko ondorioz, batzutan ere egiten dana gero jasotzen da, ez da? Tamalez. Beno, honekin orain beste tartetxo bati emango diogu pausa. Unai, ez dakit pentsatuko zenun libratuko zinela. Bai, uste nun baiet. Ba, ez zara libratuko, sentitzen dut, gainera esan duzu gehiagotan etorreko zarela. Orain pixka bat berreskuratu nahi dut, ze etengabean, saio hontan gauden bitartean ere, etengabean ari zaizkigu Kataluniako albisteak berriro iristen, ez da? Alde batetik ikusi dugu ere, ze egur ematen aizaien alde askotatik, atzo gertatutako istiluen baitan, ze beldurgarri izan zen, ze bortizkeria, ezakit ez da, nola aldatzen diran, ikusi genituen ere, hasieran hori falta izan zaigu, ez da, kaskotxo bat buruan jartzea gerra garaiak edo egikaritzeko. Hortan, pixka bat irakurketa eginda, bai, orain ikusten dugu, tsunami demokratiken inguruan hitz egin du hasierrek ere, baina, hemendik aurrera, klaro, hori tenkatzea, pulso horretan, noiz arte, nola? Bai, nik ikusten dudana da, eta hor badaude bi joera, eta hemen Euskal Herrian ere badauden bi joera dira, bat da, gutxi gora bera eta simplifikatuz izango litzateke, pixkat instituzioen bitartez, alderdien bitartez aurrera joko dugu, eta beste bat izango litzateke, pixkat kale aktibatuz. Azkenen finean da, biak behar dira, baina zine ematen duzu lehentasuna, ez? Eta bi urte hauetan, pixka bat ikusi duguna izan da, guztut Katalunian alderdiei eman zaie lehentasuna, eta azkenean ikusi da alderdiek lehentasuna dutenen beharrezkoa dira, noski, baina lehentasuna ematen zaienean, edo erakundei lehentasuna ematen zaienean, horako prozesu batean, zaztezagun astu, hemen status quo apurtu behar duen prozesu bat da, eta status quoa kudeatzen dutenek sortzea status quo apurtu behar duen sujetu bat, bastante kontraesankorra eta zaila da, ez? Eta orduan hemen hortxe gaudela uste dut, ez? Bi eman zaio lehentasuna batez ere alde instituzional eta partidoari, eta eralako batean ematen zaio hasi dira berriro, orain dela bi urteko egoera bera sortu nahi da, lehentasuna eman kaleari, ez? Kaleari, jendarteari, protagonismo guztia emanez, eta orduan ikusten ez prozesu azkarra joaten da, ez da? Aiatu beharko da alare, momentu bat, urriak batean lortu ez zutena era bat, erakundeak ere busti egin beharko dira. Nahi dute, beti esaten da, gehiengo independentista dago parlamentan, ez da? Eta hemen ere hori esaten dugu askotan, gehiengo erakitzezkoen aldeko gehiengoa dago, horren matiz asko jarri beharko gentzkioke, ez? Baina, eta zer, ez? Eta Katalunian dagoen momentuan ikustu dut, eta hortara dijoaz, momentu batean torrak edo Nafarroak Kataluniako gobernuak busti marko du, hau da, desobeitu egin marko du. Eta noiz, ez dakigu noiz, baina ez baldin badu desobeitzen, azken finean izugarrizko deskreditu hartuko luke. Eta hor, noiz gertatuko da, iritsiko da hori gertatzera, horren beste tensionatuko dute, hori dira, gaur goain dauden galderak, ez? Hori, Unai, galdera bat datorkit horren arira diozuna, kale aktibazioa diozunean egidea da, justo prateko irudi horiek ikusten ari ginen une horretan, ez da, jendetza ara hurbiltzen eta, momentu horretan, tuit batzuk ere atera ziren, besteak beste Joan Tardarenak, edo Gabriel Rufiarenak, eta besteak beste esaten, baina hemen erabakitzekoa lasai, azaroaren 10 duzu hor. Eta, alde guztitatik eman zitzaien. Zantzan, kale aktibazioa zari bagara, agian ez da instituzioen unea, edo ez momentu hau bintzat. Tensioa beti hor dago, eta alderdi guztia baita independentistak ere beti saiatuko dira fokoa erakundetara eramaten. Hemen ere hori gertatzen da, ez? Kontua da, holako prozesu batean,
erabat seguru nago horretaz, eta historiare behiratu ezkero horrela da, fokoa jendarte antolatura eman behar da, eta jendarte antolatua egin behar da, empoderatu, eta jendarte antolatuari utzi behar zaio egiten, ez? Eta kasu horietan arrakasta izan daiteke. Erakundetara ematen baldin fokoa dena gelditu egiten da, zeia dira legearen barruko ritmoak sartzen dira, eta hor zaila izaten da aurrera egitea, ez? Karo, biak behar dira, ez? Bien arteko elkarlana, baina beti nik uste dut lehentasuna herri antolatuari eman bartzaiola, bai? Eta hortarako konfrontazio bere papera dauka, akzioa behar dugu. Eta Euskal Herrian zer? Hori lortzeko. Niretzat badago gaurko irudi bat, niri oso paradigmatikoa iruditu zitzaidana. Guk izan du ditugu. Gure askapen prozesuan izan du ditugu gorabehera handiak. Eta badago nolabait mugarri bat Ibarretxeren saiakera. Ibarretxe saiatu zen legearen barruan aldaketa bat eman zedin, eta batzuek esan zioten bide hori ez doa inora, baina konbentzimendu handiakin abiatu zuen nonbait. Bere taldekoek ez zuten parte hartu, beak nahi izan duzuen protesta harretan. Gaur Ibarretxe torrarekin batera Kataluniar herriarekin ikusi dugu herritar martxa batean parte hartzen. Hemen etzen horrelakorik gertatu. Ez, ordan, ezinbestekoa da. Osea, bi gauzak egon behar dute uztartuta. Guk herri mugimentua indartu behar dugu, herriak eskatu behar du noruntza joan nahi duen, baina herri ordezkariak behartuta daude ordezkari izatea, ez agintari izatea, eta herriak agintzen diona betetzera. Arriskoak arrisku. Oraingo Kataluniako haserrea da, herriak emandako mandatu horri men egin zioten ordezkariak espetxean daudela. Eta arriskua hor dago, horretaz guk ere badakigu desente, baina horrela izan behar du. Miren, arrazoi jakin badakigula, izan ere badaukagula. Leheno galderatxo baten dizut, irriparrea bota duzu nahi, eta esan dizut, testuinguru hortan egia da Kataluniaren aferan bapatean oso jakintzu bihurtu gara, dira asko, ez da, nola egin beharko luketen, nola ez, ezakize, etxean ez dago asmatzen da, guk nola egin beharko genuke? Zuk esate duzu, legebiltzarrean egia da, badugu gehiengori, komila guztien tarte hortan hitzein daiteken gehiengori, zer? Bai, nik Kataluniari begiratzen dio denean beti irakaspenak, nik beste sekula esaten zer egin barko luketen, ez, itxusi irutzen zaitez. Irakaspen ikaragarri pila ematen dizkigu Kataluniak. Hemen, nik uste dut hemen, gaur, ari gerala independismoa pentsatzen azkeneko 40 urtetako eskemekin. Hau da, guk pentsatzen dugu oraindikan abertzalen kontua dela, alderdiek hitzartu beharko dutela, eta gero gu hemen, ez dakit, herritar robotak, jungo gerala larun batean manifa batera, eta hemendikan bostilatera gizakate bat ingo dugula didez, ez? Ez naiz kontra egiten, horiek ere beharrezkoa dira, ez? Horiek dira gure eskemak. Nik konbentzituta nago, momentu honetan, independismo berri bat sortzen ari dela. Kataluniari eskerrak, eta eskema guztiak, baina hankaz gora botatzen ari danak. Momentu honetan ez dakit oso kostiente geran hortaz, baina epe ertainera bastante kostiente izango gara. Eta adibide moduan jartzen dut. Alderdi independistek erabiltzen duten diskursoak, aste honetatik aurrea ez du ezer balio. Bat, RCZ-ari naiz, baina, bueno, ikuste TH Bilduk ere pixka tortikan egin duela zerbait, Ensanchar la base famatu hori. Ensanchar la base ikusi da, ensanchar la base edo zabaltzeko, oinarria zabaltzeko, txoke bat egon bar dela. Esaten zen, zabaltzeko txokea ekidin egin bartzala. Eta ikusten da, independentismoan txokea noski leku egokia sortu ezkero, zabaldu egiten zela. Eta bi, Espainiak ez du sekula autodeterminazio eskubidea onartuko. Eta gu horrekin jokatzen ari ginen, ez? Bai Katalunian neurri batean, azken 2 urte hauetan, eta gu Euskal Herritikan ere bai. Hori bukatu da. Eta hori bukatzeak esan nahi du, bueno, hor, eraskotara atera hortikan, baina jakin behar dugu indartuta ateratzen hori, amaitzak esan nahi du, aukera berriak sortzen zaizkigula, bai? Eta horren kontzientzia izan behar dugu, eta nik uste dut, eta leheno aipatu duenetik, nik uste dut, aukera berriak dira, alor guztitan, ez bakarrik independentziaren alorrean, alor guztitan, ze burujabe ez burujabetza eskatza, bizik eta burujabetza praktikara eramaten hastea. Eta kasu askotan txokatuko du, Estatu Espainiarrarekin, legedi Espainiarrarekin, txokatu egingo du. Txokatuko du, hau, hiruroi zabaltzen dizu eta Inarai orain pixkatere hitza emango diot, baina pixka bat zuek uste duzue guk egun legebiltzarrari begira EH Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzalea iritsiko dela? Noiz egiten independentzia aldarrikapen batetara. Gero estatuak egindakoa alegia, ez duela ezerrez egingo edo kontra egingo duela. Nola ikusten duzu hori, Ainara? Nik, zuek esan duzuen adira, egia da,
alderdi politikoak eta herria egon behar dutela uztatuta, ez? Eta independentzia aldarrikapenak herriak eskatu behar du. Hemen Euskal Herrian badago jende multzo handi bat independentista dena, independentzia zalea dena, baina ez dagoena prest behar bada paus hori emateko, ez, hausteko. Eta zuk esan duzun bezala, gizarte berri bat da, mundu berri bat ere bada, aldatzen ari da dena, eta mugen kontuak eta oso lausoak dira munduan zehar, eta baita hemen ere. Eta politikan, euskal politikan, berrikuntza bat behar dela baita politikan ere, ez? Ni irakaskuntzatik nator, eta irakaskuntzan alor guztietan behar dira gauzak aldatu. Eta politikan, ados nago zurekin, ez? Beste pentsatzeko modu bat, eta hortik etorriko da ekiteko modu bat, ekiteko. Egin behar dugu, ez? Baina egin behar dugu, guk geuk eta herri aktibazio hori beharrezkoa dela, alegia esparru guztietan. EH Bildu, EAJ eta politikoak elkar ulertzen hasteko hemen ere. Nik uste dut hemen oraindik politikoak ez daudela horretan, baina horra iristeko guk egin behar dugu, herri aktibatu egin behar dugu. Hori garrantzitsua da. Miren, hasi garenen hitz egiten orain ari gehala, ez da, legebiltzarreko hortan, ikusten dugu adidez, esan du Unaik manifestazioak eta horiek ere berrezkoak direla, gizakateak eta bar, larunbat batean bertan Donostian dago, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak esan du parte hartuko duela ere manifestazio hortan, batzuetan parte hartu izan du gure esku dagoen ekimenetan, beste batzuetan ez, jeltzaleak, orduan, horren irakurketa ez dakit azaroaren 10-eko irakurketa da, edo zergati da, edo orain Kataluniaren olatu hartu nahian, edo zergati da. Nik uste dut badagoela, ez? Beti esan da, PNV badituela bi arima, bi irudi, bi diskurso, ez? Batzuetan ateratzen duela independentziaren ikurra, eta beste batzuetan ateratzen duela hobekuntza eta ongizatearen ikurra. Behar da horrelako zerbait egongo da, baina kontua da lortu dugula gaia hain larria izatea mugitzeko gogo handia ez duenak ere mugitu behar izateraino. Hori gertatzen da, gizarteko beste edozein arloetan, feminismo azkeneko 2 urtetan modan jarri da, urte askotan feminista izatea pekatu izan ondoren. Orduan, azkenean zerbaitek indarra egiten jarraitzen duenean eta derrigortu egiten duzu, mugitu nahi ez duena mugitzera. Eta estatuak horrelakoak dira. Estatuak berez oso asentatuta daude, bere izaera horretan, gehiago estatu imperialistak direnean. Orduan, mugitzeko modu bakarra dago, mugiaraztea. Azkenik, bloke honekin edo zati honekin amaitzeko edo Kataluniarekin hitz egingo dugula, Katalunia eta zurrongo urte arte. Unai, ez dakit azken iruzkin motza, luzea, baikorra, negatiboa, zer mugituko da gurean, hartuko dugu olatu hori, edo ez, edo begira geratuko gara? Baikorra naiz, baina alderdi politikoegatik. Baikorra naiz, jendarte 60 urtetan egindako borrokari eskerrak radikalizatu daiteken jendarte bat sortu dugulako. Hori da gure altxorra, Europan gehien radikalizatu daiteken jendartea, nik uste dut, oraindikan. Hori da gure altxorra, hori da aprobetxatu beharrekoa. Baina gaur-gaurkoz, nik uste dut alderdi politikoen betaurrekoiek aparte utzi behar ditugula. Gaur-gaurkoz lagundu baino gehiago muga egiten digutela. Pentsatzeko independismo eraginkor bat. Betaurreko horiek utzi edo ez, nik oraingoan gauza bat esango nizueke, jarri betaurrekoak. Izan ere, bideo bat ikusi beharra dago. Uste dut ez dagoela Euskal Herrian, persona bakar bat ere, bideo ikusi ez duenik. La brigada Almogávares, que adopta ese nombre de los guerreros a sueldo de la corona de Aragón en los siglos ikusi zenuten, urriaren 12an hispanitate eguna, edo Espainian biko eguna, eta hemen ikusi genuen parasitarekin, nik uste dut oso deigarria izan zela, alde batetik eman zuena, beste alde batetik politikarien arpegia, Espainiako erregearen arpegia, eta nahi are harrigarriagoa oraindik ez dakit esan, zenbat meme
urrungo 2 minutuan. Arpegiak zoragarria dira, zerresan, arpegiak zoragarria dira. Nik uste dut, benetan urriak 12 hau gogoan izango dugula. Miren, esaiazu, zenbat meme jasotzen dituen urrungo 3 minututan, eta nola sentitu zenuen hau? Zorionez oso gutxi jaso ditut. Nik zorionez oso gutxi ikusi ditut. Ez naiz oso desfile militar zalea, alardea egiten den herri batean bizi naiz, eta horrekin urte osorako aski dosi izaten dut, eta nik uste nire lagunek badakitela. Nik egia esan da bideo hau horrela osoa ez nire izan, zango naiz privilegiatu bakanetako bat, baina desfile militarrak zaizkit gustatzen. Behin bakarrik irribarre goxo batekin ikusi. Bai, nik desfile militarrare ikusi ez nuen ikusi. Nik ikusi nuen, hau, bidali zutenean, esan nula, hau nundek hori da, Unai, zu Twitterren zalea ez, zuk sua ateratzen diozu. Twitter bidez, hombre, jarraitzen zaitugu. Zuk nola bizi izan zenuen hau? Osea, baten bat ere botako zenitu, nola... Ez dakit, ez dut uste zerbait, parra lagunekin, bai, eta memeak dela ikusi nituen, noski, delako garaipen txikiak aprobetxatu. Nahiago dut. Salvame de banana edo, hori nahiago dut. Hori metafora moduan, ez? Hori Espainia zer dan, ez? Etorri banderakin eta justo farolan kontra jo den neurrean, zoragarria. Baina horren atzean dago, ez dakiz hemen 1000 persona, hori ezin dugu katu, ez dakiz hemen 1000 persona, imperio sarraskile baten festa handia ospatzen. Eta hori da, eta jendetza zegoen, eta batzuek gaizki hartu dute horretaz farre egin izana, baina zapalduek ere farre egiteko eskubidea badugu. Noski, garaipen txikiak. Zapalduk ere onartzen dute, Espainiako hispanitate hori esan dut. Latinoamerikan badago. Denetatik dago. Badago, oraindik ere, la madre patria deitzen diote Espainiari ez, eta, bueno, denetik dago noski, baina Latinoamerikan badago oraindik hori sentimendu hori ez, eta... Bai, ni ere desfile zalea ez naiz, bat ere, eta hori bai ikusi nuen eta jaso nituen zenbait irudi eta hela. Niri izugarria. Parre pixkat egin. Bai. Parre ere hona da, beti fusti batzen ere ez gara egongo, ez da, parre pixkat ere marrego. Unai, honekin amaitzeko pixkat, bueno, honekin amaitzeko ez, baina antiguan ere antiguotarra izanik baduzu ekimenetan eta zaudete gauzatxo batzuk badituzu eskuetan, ez da? Autobombo ez nuen espero, aprobetxatuko dut. Hombre, diru ez dagoenez, bintzat autobombo. Bai, orain dela 3 bat urte zergatik ez izeneko talde bat sortu genuen. Filosofiakin do it yourself, ez? Ez dago ez zer asetzen gaitunik, beraz gu sortuko dugu, ez? Eta, bai, 3 urte goaz, eta hasieran kostatu zitzaigun, ez gaude ohituta gure diskursoa, gure lanildoak eta sortzea, ez? Beti militanteak izan gerenok eta garenok ez, beti goitik ematen zigutenarekin konpontzen ginen, ez? Komilarten erresa zan. Eta honekin egiten duguna da, gu sortu behar dugu dena. Eta ja 3 urte eta gero hasi gara rodajea hartzen, eta, bueno, laizter ere ja beste urrats bat emango dugu, eta azaro partean edo ja publiko ingo dugu, eta, bueno, bai, da Euskal Herrepublika pedagogia independistaren bitartez, hau da, auzoan eragiten diguten gaiak hartuaz, edo ditugun preokupazioetatik abiatuz, Euskal Herrepublika baten beharra justifikatzen dugu. Txikitasunetik handienera nola izango lan praktikoa litzatekean. eginaz, ekintzak eginaz, edozein motatako ekintzak, eta hortxe gaude, ni behintzat oso gustora. Militatzeko modu diferente bat topatu dut, eta ni primeran oso gustora nabilor. Bikain, Unai, eta ez da izan babestutako patrozinio horietako raro bat, jakini nahi genuen, badakigulako lanean zabiltzatela. Farolarekin bueltatuko naiz tartetxo bat besterik ez, izan ere guk badugu ere hemen gurean amaikan badukagu gure inspektor gantxet edo deitzen zaiona, bai, oso pertsonai berezia eta badakizu, guri gustatzen zaigu ikertzea. Eta galdetzera joan da kalera, ea jendeari zer irudituen zaion oraintxe hitz egin dugun guztio, eta zer iritzi omen duen. Farola, Paola, Parolin eta Zarambolas, milaka izen, baina destinu bakar, Espainiar estatukoaren etxai nagusi bilakatzea. Leila edo Peresila itxaskozkorraren aurkako aferaren ostean etzen eraso handiagorik egon Espainiar armadaren aurka. Kakikumeak kaka eginda, baina ze kulpa du Farola gaixoak. Animaliekin bezala, ez alda farolisten elkarterik. Gaurkoan, gantx inspektorea zalantzak uxatzen saiatuko zaizue. Hauetan, Madrilen edo kontrobersia onda farolen inguruan. Hor, farolak bat eta paraikaidista 0 dijoa partidua ingoz. Nola bukatuko da partidua? Gaizki, goia ze modura.
Goiaz, gaizki goiaz eta gaizki amaitxuko. Catalán. Un par de preguntas. Yo no parlo catalán. Este fin de semana han estado de moda las farolas. Las farolas. ¿Has echado algún farol en esta vida? Bueno. Vas de coña tú, Mueves, trágame tierra, un farolito en tu cintura, un farolito, ombligo en luna, un farolito en las estrellas. Opa, Gaixo, Egunon. No, estamos preguntando sobre las farolas, que parece que son muy peligrosas. ¿Las farolas? Sí. Babi Alturano. Babi Alturano. Hain peligrosoak aldia farolako, hainbesteko keja eta eugitzeko. Nik etzekian munteri. Nik uste baietz. Hemen ez naiz bizi, ni Indian bizi naiz, Indian bizi naiz. Eta gauze horiek ez ditut ulertzen. Apa, Gaixo, Egunon. Ocupáis, muy ocupados. Vale, si queremos preguntar sobre las farolas. Un farolito, ombligo en luna, un farolito en las estrellas, un farolito, trágame tierra. Bai, ez? Oso peligrosuak. Maliekin bezala ez da la farolisten tal. Ez da la farol